martxoaren 8an Sakanako emakumeok planto egin dugu. Euskal Herrian 200 mobilizazio baina gehiago antolatu dira gaur. Beraz, zorionak modu batera edo bestera hau posible egin dugun guztioi. Aurtengo greban Euskal Herriko auzo, herri eta hiri bakoitzak bere errealitate zehatzari erantzutea lehenetsi dugu. Hori baita herri eta feminismotik eraikitzeko oinarria. Elkarrekin boteretu gara eta hori da gure garaipen nagusia. Maiatzaren 8ko greba feminista mugindu mailakoa izan da ere. Kapitalismo heteropatriarkatualari planto, bizitzak erdigunera. Ukabilarik ez, esan diogu zapaltzen gaituen sistemari. 2018an 7 emakume erail zituzten Euskal Herrian. Emakume asko falta dira greban, erail dituztenak, kartzeletan bakartuta dauden emakume presoak, ziesetan gatibu daudenak, beren esplotazio egoeragatik lanak utzi ezin izan dituztenak, zuengatik gaur hemen gaude. Hala ere ez gara sistema hau salatzera mugatzen, pertsonen bizitzak erdigunean jarriko dituen jendarte berri bat amestu eta proposatzen dugu. Zaintza lanak izan dira urtengo martxoaren 8aren hildo nagusia, doakoak nahi soldatapekoak. Zaintza lanek eremu pribatuan etxeetan jarraitzen dute, eta nagusiki emakumeak arduratzen dira horietaz. Gure zaharrak zaintzeko gainera, askotan emakume migratzaileak kontratatzen dira esplotaziozko lan baldintzetan. Horregatik, ez digute azaleko keinuek balio, ez da emakume 100%ari bideratutako onura apurrek ere. Politika feminista ausartak exigitzen ditugu. Zaintza sistema publiko eta doakoa nahi dugu. Emakumeok doainik egiten ditugu lanak sozialki berrantolatzea aldarrikatzen dugu. Lanaren kontzeptu patriarkal kapitalista eraldatzeko greba bizitzako eremu guztietan kokatu dugu. Pentsionistak. Erretiro pentsio baxuenak ditugunen artean, 80% emakumea badelako, emakume pentsionistek ere kalera atera gara gaur. Kontsumoan oinarritzen den jendarte eredua irauli nahi dugulako, Sakanako hainbat herrietan bazkari autogestionatuak antolatu ditugu. Emakume ikasleak eta gazteak. Lan baldintza prekarioek neska gazteei berariaz eragiten digutelako eta hezkuntzaren privatizazioaren kaltetu nagusia garelako protesta ikastetxetara ere eraman dugu gaur. Soldatapeko lana. Lan merkatua oian basati bat delako emakumeentzat. Langabezia, azpienplegua, behin-behineko kontratuak, lanaldi partzialak, sexu jazarpena, soldata arrakala, kristalezko zabaiak. Langile mugimenduan eta sindikatuekin ditugun aliantzei esker, enpleguan bizi dugun egoera ere gogor salatu dugu. Gaur Euskal Herriko milaka emakumek ez dugu inolako etxeko nahi zaintza lanik egin. Izanei egin diegu dei lan hauek euren gain hartu ditzaten, eta zaintzarako gune kolektibok eraiki ditzaten. Eta hainbat herritan gizonek dei horri erantzunez zaintzaguneak antolatu dizute. Eskerrik asko. Gaiaren inguruan, bizi izan ditugun eztabaidak, gatazkak naiz adostasunak, eraldaketa sozial eta politikorako haziak dira. Gaur egun Euskal Herriko mugimendu feminista herri honen alternatibak eraikitzeko eta konfrontaziorako frontea da. Gure bidean tinko goaz aurrera eta ez gaituzte geldituko. Inoiz joan ez diren faxista ultrakatolikoek ere aurrean izango gaituzte. Mundu berri bat daramagu bihotzean eta iraultza feminista izango da edo ez da izango. Beraz, zorionek Sakanako emakume guztiei, historiaren kapitulo berri bat idazten ari gara. Eta oraingoan, inork ez dugu gurearen protagonismoa lapurtuko. Gora emakume geniduen borroka! Gora borroka!